irakurriak, ja. Bai. Bueno, hasiko gara orduan. Bueno, egunon guztioi, eta mila esker onaino iristegatik, eta Ene Jesus liburuaren, hirugarren aldira edo. Ene Jesus 1976an argitaratu zen, eta Ramon Saizar Bitoriaren hirugarren liburua izan zen. 76an argitaratu, beraz, orain 50 urte betetzen dira. 100 metro 2 urte lehenagokoa da, baina berez jendeak irakurri, 76an irakurri zuen gehien bat, baitua egontzalako, ezta? Orduan, 76an bi liburu horiek kasik aldi berean irakurriak izan ziren. Naiz eta biek behar bada oihartzun ezberdina izan zuten, ezta? 100 metrok oihartzun handiagoa izan zuen Ene Jesus honek baino. Lehenengo liburua, ez dizuet berriro esango, egunero hasten delako noski, 1979an argitaratua. Beraz, liburu horiek zituen, eta urrengo liburua 18 urte geroago, 11 pauso, 1985an argitaratu zen. Eta Erein argitaletxeak, Ene Jesus, justu 84an argitaratu zuen, berriz, bigarren edizioa beraz, eta lehenengoa Aranburu Altunak argitaratu zuen, eta guk Ereinek argitaratu zuen 85an, barkatu. Gaur edizio berritua dakargu, berritua esan nahi dut, pixka bat edizio lan bat egindalako, eta edizio lan horren arduradunak bi izan dira, lagunak gainera, Ramon Etxezarreta eta Josu Zabaleta. Haiek egin diote edizio lana Ene Jesus honi, berritu honi. Eta gaur aurkeztuko dugu Ene Jesus bera, eta Ene Jesus irudiz irakurria, Josean Muñoz Otaegik egina. Gero berak hitz egingo du liburuari buruz, Ene Jesusen ganako hurbilpen grafiko artistiko bat. Liburua saltzen da, nahi baldin bada zeran, novela bakarrik edo pak batean bi liburuak. Lehenbizi, zerak Ramonek beak hitz egingo dizue, eta berak esango duena nahi baldin baduzue behar bada ingo dugu bate galderarik baldin badu, berak egin ondoren, eta gero Joseani emango diot hitza. Mila esker. Labur, luze idatzi dut, konturatu gabe, baina gaur goizean alegin du naiz, pare bat horretan labur biltzen, beraz, esateko nuena modu asinkopatu batean edo esan beharko dizuet. Novela bitxia, beketiarra, modernoa, guztiz modernoa, horrela izan da kalifikatua Ene Jesus. Zin egiten dizuet, liburu honetan ez dagoela itxurakeriarik, ez dagoela moderno izan nahirik. Modu beketiar batean idatzi banuen, nolabait esateko, izan zen kontatzeko nuena ezin nuelako beste modu batera kontatu. Interes handia dut hau azpimarratzen, ez nuen inor imitatuz edo neure burua abanguardistatzat azaltzeko idatzi. Neuretik sortu nuen, asko sufrituz, kontakizuna tristea zelako, eta ez nuelako ikusten modu duin batean kontatzeko beste modurik. Neuk asmatu nuen bidea, naiz eta aspaldia asmatuta zegoen. Novela arraroa, modernoa eta baita ere gaztelera zeramango ez den nire novela bakarra. Bitxia egiten zait, hau pentsatzea. Alde batetik ilusioa egiten dit, ilusioa esaten dut, baina ez da hitza den. Ilusioa egiten dit, euskalduna ez den inork ezingo duela, Ene Jesus irakurri. Aldi berean ordea, ez dakit zergatik ez dudan gazteleraz
argitaratzen saiatzeko interesik. Zehatzago esan, zergatik nahiago dudan ez dadila gazteleraz argitaratu, zergatik nahi dudan euskararentzat gorde. Lotsa emango diake gaztelerazko plazan azaltzea, pentsatzen dut behar bada irakurle euskalduna gure testu inguru historiko literarioaren jabe den neurrian gai dela novela epaitzerakoan merezi dituen aringarri guztiak aplikatzeko, erruki horra izango dela alegia, onbera, gaztelerazko irakurle hipotetikoa ez bezala, gaia. Ene Jesus amaz da, ama maiteaz, ama goxoaz, semearentzat onena nahi duen amaz, semea munduan beste inor eta ezer baino gehiago maite duen amaz, semearen onagatik edozer gauza egiteko prest dagoen ama sakrifikatuaz, ama tristeaz, mater dolorosa, amantísima, mater amabilis, mater admirabilis eta baita mater terribilis ere. Senar, aita, gizon gizajoa, gaitz bat bezala nozitu duen ama. Ama funtsean beti alarguna, ama beti hor dagoena, aita ez bezala. Aita semper incertus, semper absentis, pater, semper defuntus. Benetako gizona nahi gintuen ama, arrebari gure ohea egin arazten ziona, zuko aldean entredatzera sartzen baginen, alde mendeik maritxo zukalde esaten ziguna. Eta patu txarraz ere bada, amagajoak negar malkoz seme errukigarriarentzat aurre ikusten duen patu izugarriaz. Gehiegi laburbilduz hori da historia. Nola patu izugarria saiestu ezinean seme gizajoak ala beharrari aurre hartu beste iesbiderik ez duen. Historia triste bat, ahal izan nuen moduan kontatua. Testinguruaz bi hitz. Esan hori da, garapenaren eta azpigarapenaren artean bitarteko egoera dela okerrena. Azpigarapenean, industriarik ezean, ibaiko urak garbiak. Hori behintzat. Baita garapenean ere, naiz eta industria izan, araztaileak eraikitzen baitira. Hemengo partean kostata baina tira, baita ere. Azpigarapenean bizi ginen, urak garbiak. Idazteko libreago ginen, euskara bera ere egiteko zegoenez, ez genuen tratu txarrik emateko beldurrik. Aski meritu baitzen euskaraz idaztea, besterik gabe. Juan Mari Torraldaik pozik apuntatzen zuen bere libretan argitaratzen zen liburu bakoitza, berri pozgarria baitzen inprimategitik euskarazko liburu bat irtetzea. Nork pentsatuko zuen euskaraz liburu gehiegi idaztera iritsiko ginenik. Ez zitzaigun buruti pasatzen gure lanak gaztelerara itzuliak izan zitezkeenik. Egungo egoeran, urak zikinagoak daudela, arrakastanaiak, sari nazionalak, Euskadi sariak eta gainerako sari guztiak sortzen dituzten larritasunak eta lehiak, ez zuten lekurik orduan. Are gehiago, literatura sariak, kutsak eta antolatzen zituztenak, Luis Mari Mujika, Patxezkiaga eta horiek irabazten zituztenak, mespretxagarriak iruditzen zitzaizkigun. Sariak irabazteko hipodromora esaten genuen orduan. Garaiko parametroetan idazle izena merezi nahi zuenak, ez zuen masarentzat idatzi behar. Masa, zeitza, esanguratsua, orain apenas erabiltzen dena. Gainera, Euskal Unibertsoan apenas bazegoen masarik ere. Idazlea ez zen sultan idiota bat entretenitzeko ipuinak asmatzen zituen zade bat. Benetako idazleak Umberto Ecoren irakurle kritikoa nahi zuen. Jantzia, liburuaren aurrean esfortzu bat egiteko prest zegoena. Nire kasu partikularrean, Ibon Sarasolaren onespena lortzeko idazten nuen. Itzaurreaz. Gutxi da itzaurre bikaina dela esatea Josanena.
Ez da normalean lagunari oparitu oizaion tramite itzaurre kariñosoa, laudoriozkoa eta sentimentala. Neure lan bati ez alegokio bezala irakurri ahal izan dut, astoratu gabe eta eskertzen dio Josani. Lan serioa da, zorrotza, azaltzen dituen klabe guztietan asmatzen du intuizioa dario, nobelaren eta bere testu inguruaren ezagutza erakusten du. Argi eta zehatz idatzi du fineziaz. Ezagutzen duzuenok badakizue fintasuna bera dela Josean. Eskerrik asko beraz itzaurragatik eta lan grafikoarenkin egin didazun omenaldiatik. Diozu ez dela Ene Jesusen ilustrazioa, noski ezetz. Beste artista grafiko askoren hildotik, liburua bera gai bezala erabili duzu obra plastiko bat osatzeko, obra diferente bat. Objektu metaforiko bat esango luke norbaitek. Ez naiz nor obra epaitzeko, nire ezagutza artistikoaren mailarekin esan dezakedan gauza bakarra zera da. Lan dotorea burutu duzula, liburutik orriak erauzi eta hormetan itxasteko gogoa ematen duena. Zure beste lanekin parekatuz, ilunagoa iristen diot, artegagarriagoa akaso, tristeago, baina erabili duzun materiaren eragina izango da noski. Eskerrik asko Erein argitaletxeari, uste du denbora luzean zintzoak eta fidelak izan garela elkarrikiko Erein eta biok. Eta Ene Jesus berrargiteratuz, behin gehiago erakusten du dirua irabaztea ez duela helburu, ez nagusia behintzat. Eta eskerrik asko Josu Zabaletari, Etxezarretari, eta hain txintxo eta arretatxu entzun diazuen guztioi. Eskerrik asko, zuri, Ramon. Esan duzu, zera liburuaren aurretik, zera Josean Muñozek hitzaurre bat idatzi du, oso jakingarria, Ramonek esan duen bezala, eta berari eskatuko diogu azaldezala pixka bat bere ikuspegia. Lehenbizi, behar bada liburuari buruz, eta gero zure aportazioari buruz edo, ez? Egunon, nik esplikatu nahi nuna zer lotura daukadan Ene Jesus nobelarekin. Badira irakurlaren modu berezian txertatzen dira liburuak, marka berezia uzten dizutenak, zerbait ukitzen dutelako, askotan irakurleak berak zergan ez dakien zerbait ukitzen dutelako, irakurlearen garai bat ere biltzen dulako edo bertan zehatzen dalako, mamitzen dalako garai oso bat. Ez du horrek esan nahi, marka utzi duen liburu hori danik sekula irakurritako libururik onena, ez du eunkigarriena ere, ez du zertan, ze liburu hori berea bihurtzen da, berea du irakurleak. Horietako liburu bat izan da, eta da niretzat Ene Jesus. Hori bazekien editorialak, Ereineko jendeak, eta eskatu ziaten liburu hontarako hitzaurrea. Gustora hartu nuen lana, berriro ere, nahikotan irakurritan neukan, bitan irakurrita uste dut osorik, eta gero beste lan hau egiteko tarteka, parrafo bat hartu, esaldi bat hartu, eta horri buelta asko eman izan dizkiot bizitzan zehar, oso gustukoa nulako, eta oso beharrezko egiten zitzaidalako. Hori esplikatu nahi nuen, zer ikusten nion nobelari, eta nola oain irakurrita, nire bildurra zen, zenbateraino izan diteke, nire garai hartako irakurketaren lilura ura, eta hori nola sentituko dut orain berriro osorik eta modu patxaratsu batuan, eta arretaz irakurrita, eta benetan berriro egin den nire liburu hori, eta berriro egitu zail liburu benetan aipagarria. Egia da oso bere garaikoa dela, oso garbi kokatuta dagoela bere garaiko modernidadean, baina uste esan behar dela bere garaian benetan sakonki errotuta dagoen nobelak edo obrak hoietxe diala denborari irauten diotenak. Bere garaiari benetan heldu balin badiote, beste garaietarako ere hoietxe diala baliagarrienak. Esne baita ere ez dela liburu zaila, nahiz eta batzuk hori esango duten. Kontua da, ez da erreza,
biztan da, baina kontua da giltza arkitu behar dela, eta ni saiatu naizena hitzaurrean irakurleari, eta horrela itzen hori dauka hitzaurreak, irakurleari pistak ematen giltza hori aurkitu ahal izan dezan. Ez da supermerkatuetan errez arkitu ditekeen giltzetako bat, ez baita supermerkatuetan saltzen dan liburuetakoa Ene Jesus, ez da konsumitzeko liburu bat, beraz giltza berezi bat behar du. Eta hori, norberak arkitzen duenean, liburua errexarez jungo da, nahiz da gogorra dan, eta dauzkan zailtasunak gehiago dira gogorra dalako edo ukitu iten dulako. Ukitzen ez paseitu utzi liburua, ukitzen balin bazeitu, momentu batzuetan kostengo zeizu aurre egiten, baino ez zaila dalako, baizik eta gogorra dalako, benetazkoa dalako. Ramonek berak esaten du, hitzaurre batean, hasierako edizioaren hitzaurrean esaten zuen, liburu hau idatzita zegoela fantasmak, bere fantasma propioak, idazlearen fantasma propioak eskutik helduta. Horrek esan nahi du liburu hori beharrezkoa zula idazleak. Eta beharrezkoa, inork esana dauka, eta nik uste funtsa handiko esaldia dela, idazleak beharrezkoa izan ez duen libururik etzazula irakurri. Eta liburu hau ikusten da, idazleak beharrezko izan zula, eta horregatik bihurtzen da irakurlaren ere beharrezko. Horregatik bihurtzen da liburu bat irakurgarri, horregatik bihurtzen da liburu bat gogoangarria. Ez astutzekoa alegia. Horregatik dago bendagarria, arkitu zuelako ezintasunetik novela gogoangarri bat eraikitzeko modua, eta bilatu zuelako euskara eskastu bat gizakiaren eskastasun berezkoan sakontzeko. Liburu honratua da, liburu gordina da, liburu ederra da, liburu beharrezkoa da, eta eskertuko dio irakurleak giltza arkitzen balin badu, gela koltzatu batetik irten gabe irauten ausartzen den irakurleak. Hori nahi nuen nik gaur esan, jendea nahi nuen irakurlean nahi nituen animatu abentura honetan sartu ditezen, benetan merezi duelako abentura horrek eta benetan ukituko duelakoan. Ez naiz gehiago luzatuko, hitzaurrean nahiko luzea da berez, eta hor daude esan beharrekoak, edo esaten saiatu nahi zenak, edo argitzen saiatu nahi zenak giltza horiek aurkitu ahal izan ditezen. Orduan, eskatu ziaten hitzaurrea, eskatu ziaten azala, liburuaren azala, eta hortik sortu zen aukera liburu hau ere argitaratzekoa. Liburu hau da, hasieran esan dudan horregatik, liburu hori nere egin nuelako eta niretzako beti izan dalako liburu fetitxe bat, askotan bueltatu nahi zena liburu hortara, asko markatu ninduna, eta momentu batean hasi nintzen liburu horren gainean irudiak egiten. Liburu horren gainean esaten dut, eta novela horri buruz, ez baitia ilustrazioak. Eta novela hartu eta novelarekin zerbait grafikoa egin, hasieran jolas moduko bazan, horrekin jolasten hasi nintzen, arkitu nuen pista bat, hain zuzen paper milimetratua eta testua kombinatzen hastea, novelak badaukalako denbora guztian alako talka bat kodigo diferenteen artean. Kontatzen hasten da hitzez, eta momentu batean pasatzen da kontatzera zenbakiz. Hasten da zazpinaka kontatzen. Hasieran esaten du idazleak, esaten du kontalariak, novelaren protagonistak, nahi duelako egiten duela hori, absurdua iruditzen zaiolako, nahiko absurdua iruditzen zaiolako gauza kontatzea, eta berdintzu litzakelako zenbakiak kontatzea, edo inkluso kredo bat errezatzea. Hori ere lelo bada, hori ere kodigo bada, eta hasieran badirudi berak manejatzen dula, baten edo bestearen arteko aukera, baina gero ikusten da nola ezinbestean etortzen zedion numeroak erabili behar hori ezin duelako kontatu nahiko luken hori. Nik uste hor da klabe importante bat novelan. Hasieran kontalariak esaten du, nahi banu hau kontatuko nuke, ez nuke nahi kontatu nahi ez nituzken historiak ez nituzke kontatu nahi, eta badirudi dana dela bere borondatearen araberako zerbait, eta gero ikusten da, ez dela bere nahiaren arabera, baizik eta bere ezinen arabera. Eta hasten dela numeroetan kontatzen ezin duelako hitzez kontatu. Eta denok badakigu, hori irakurleak badaki, bere bizitzari errepaso ematen balin badio, kontatuko nahi lituzken historiekin daudela, baina oso benetan trabatuta kontatu ezingo lituzken, kontatu nahi ez lituzken, sekula kontatuko ez lituzken historiak. Hori danan hasian dator bizitzan, eta hori danan hasian oso ondo nahastuta dator novelan. Kontua da, hasi nitzala horrekin lanian, gauzoiekin marrazkiak sortzen, talako batean iruditu zitzaidan, hasi zala hartzen alako itxura bat, alako koherentzia bat.
Eta iruditu zitzaidan, itenain hitzan horrek bazuela nobelarekiko alako, kidetasun bat, akorde bat, akordioan zehola, bazehola tonoaren aldetik eta bazuela fideltasun bat nobelari. Hasi nintzen ikusten horrek hartu zezakela liburu baten itxura edo bilduma baten itxura, eta gero egin nun liburu hori, eta lagun artean banatu nun, eta gauza pribatu bat zen, edizio pribatu bat. Orduan, ereinek aukera eman dit, edizio pribatua zen hori, edizio publiko bat egitekoa, beretan liburu bezala existitu dadin, eta izan dadin liburuarekin batea, liburuari egiten zaion omenaldi bat. Nolabait, irakurle baten eskerrona azaltzen duen liburu bat, beste kodigo batera pasata, ez dira numeroak, ez dira letrak, irudiak dira, baina, azkenian nahi dute kontatu edo bada hola novela bat hori dana modu bikain batean eta modu gogoangarri batean kontatzen duna. Eta hori da, eranskin honen edo beste zera honen, saiakera honen helburua eta mamia. Ez dakit, asko ez gehiago esan dago. Osongi, Josean, mila esker. Eta orain zuen txanda da, ez dakit galderarik edo badu zuen egiteko. Diozue aurkezpen testuan irakurle ausartentzat idatzia izan zela orduan, eta gaur egun ere hala dela. Ez dakit ordutik asko garatu eta berastu da euskal literatura, ez dakit irakurle ausartentzat zuzendua dagoen. Ni baietz esango nuke. Egia da, erabat aldatu dela, erabat beste mundu batean gaudela, euskal literaturari dagokionean eta euskal irakurleari dagokionean. Orduan izan zitzaken zailtasunak ez dira gaur egun izan ditzakenak, baina gaur egun ere joera da gehiago, joera da novela ez euskal literaturan. Oroar, novela erakargarriak hartzea, irakurtzearena, harrapatuko zaituzten novelak, utzi ezingo dituzun novelak, eta badago, merkatuak hortara bidalita, hainbeste liburu nola dago, novelak bere alarrapatu behar zaitu, eta kasu honetan, zuk irakurleak joan behar du novelaren gana. Erdibidea arkitu behar du, ezin du egon eta novela etorriko zaio bila. Ez zaio etorriko, ze horre joan behar duzu. Eta bide hori egiteko ausardia behar da, edo borondatea behar da, edo gogoa esateko, ni abiatuko naiz. Ni bezalako irakurle batek, eta badakit bezala nire kasua horregatik esan dezaket, hasieratik harrapatzen du, nik uste novelaren lehenengo kapituloa izugarria dela, hor da hola novela guztia, baina lerroz lerro oso ondo neurtua, eta hor harrapatuko zaitula, baina nolabait sartu egin behar da hor, eta ausardia hori da nolabait esatea, ez nago zai novelak harrapatuko goten hauen begira, harrapatu nazala, konbentzitu nazala irakurri behar detela, horri bat edo bi irakurrit ikusiko duzu liburuak merezi duen ala ez, segi, eta hori ikusiko duzu merezi duen ala ez. Ausarta baino gehiago, izan beharko luke, irakurle, saiatua, saiatuko dana novelaren gana iristen, eta ez dana konformatuko novela bere gana iristearekin. Zerate esan, ezagir ez da egitea, esmatuko dudan esaten, pentsatzen dudana, uste dut, bai Euskal Eremuan eta leku guztietan, kultura guztietan, hizkuntza guztietan, desagertu dela garaiaietan duela mende erdi, zegoen goi literaturan edo azpi edo subliteratura edo literatura herrikoia edo popularra edo zitzaion literaturaren eta literatura kultuaren arteko muga. Lehen jende batek irakurtzen zituen bakero eta novela romantiko zerak, eta beste mundua zen minoria batena. Eta orain uste batu egin dela hori. Ja ez da produzitzen literatura zera hori, behe mailako literatura hori. Maila oroar altxa egin da. Baina aldi berean, iruditzen zait, esperimentalismoa egiteko edo
abanguardiak leku gutxiago dutela gaurko eremuan. Ez Euskal Herrian bakarrik, ez Euskaraz bakarrik, baizik eta hizkuntza gehienetan esango nuke. Lehen, literatura jende kultoak irakurtzen zuena, minoria batek irakurtzen zuena, da hor errezago zan nolabait ere gauza berriak egitea, ez da? Eta orain, gainera, idazleak orain gustatzeko eskakizuna du. Neroni ere, ez dudan esaltzen, sentitzen ez pixkat, garai batean saridunak eta asko saltzezunak, txarrak ziran, ez da, jendeak populuak irakurtzeko horrek ez duen mailarik, ez da, gure guztizkigun gutxi saltzen zirenak. Orain gutxi saltzea kutrea da, Horoko zerbait, ez da, baina bai, lehen gauzak argiago zaudela, ez da, hori bai, hori seguru. Novelak alokatuta da nahi ez ziren, novela bakero novelak, eta oeste novelak, eta western, Estefania, eta zuek ezautu zen ituzuen, bai. Marcial Lafuente Estefania, Corín Tellado, beste zerean, ez da, horiek orain hobetu egin dira, ez da, horiek orain beste maila bat dute, orain, literatura ona egiten da orokorrean, ez ondo idazten da. Ramoni batez ere, garaiko euskal irakurlego berriak, irakurri zuen orduan novela hau, gaur egun hain berria ez den irakurlegoak, izango da, Abagune bikaina, berrargitalpen hau horiek irakurtzeko, Ene Jesus berriz ere, ez dakit izan den eraberean Abagune bikaina zuk berriz ere berreskuratzeko novela, 50 urteren ondoren, Ramon, irakurri duzu zure burua berriz ere? Ez. Gustuko ez duzun zerbait topatzearen beldur, edo? Lotxatzekoa, ez? Baina ez honekin bakarrik guztiekin, ez dut uste nik sekula irakurri dudanik nire novela bat, badago zer irakurri, ez da? Novela oso ona daude irakurtzeko. Ez, gogorra itxezai, eta esaten dut itzaurrea egin nuela, ez da? Ez nahiz akordatzen. Itzaurrea ez, itzondokoa. Itzondokoa, novelaren bukaeran alako gogor badago. Seguro ez nuela idatzi hori egiteko. Gainea, novela hauetan, duela 50 urte, pentsa euskera ere nun zegoen. Orduan, zuzentzaileak sartu dute eskua, neuri ere arrotza itezitzaidan, ez? Hor bada edizioren bat oso arrotza egitzaidana, izen izan zuzentzailea. Baina, nik uste dut hori mundu guztiari pasatzen zaiola, ez? Behin edo behin gertatu izan zait, Neronek idatzitako horri bat ikusi nomen, tira eta koño nerea, ez, horako momenturen bat izan dut, ez da, baina zaila da. Baina nik uste dut zein idazleentza dala zaila idatzitakoa. Gainera beti harrapatzen duzu akats bat. Bide batez esan da, irakurri gabe, uste dut akats bat zazpinaka kontatze hortan, ez dakit izote dio dan harrapatu, 7, 14, Bai, baten badago, eta nik neonek ez nekin, akatsa zan, edo derrepente nahita hildako zea bat. Neronek ere ez dakit, baina baina ez nahi zausartzen, osorik irakurtzen. Zenbat urte zenituen orduan? Barka? Zenbat urte zenituen, Ene Jesus argitarautakoan? 33. Bada beraz, norberarekin kupidagarri izateko kontu bat ere. Bai, barkatzen dion neure buruari, bai, eta egunerazten delako, bai irakurri nuen gazteleraz.
gaztelerako bertsioa zeiteko, hoiei bai eman diet buelta bat. Eta bueno, idazleari apaizak gaina hartzen zionian eta utzita zakanian bere literatura eta literatura guztiak alde batean. Eta halako batean, liburutegira junda, hola, jakinean hartu lan bat eta irakurtzen hasi zara eta esaldin bat gustau, eta interesatuta behiratu zula tituloa zein zen da Ana Karenina zan. Baina, zuri ere gertatuko zaizu aldian behin. Esate batero egunero azten delako, jardun genunean, ezagun epatu desun gaztelerako berzio hartan, da, esaten, nik beti esaten izun, gazteleraz, baina gazteleraz ere usten dio, hendikan ere, Sentitzea, esaldin bat, parrafo bat, pasarte bat, aspaldi idatzitakoa, Bai, ikusten dudan gaztea, ez gustatzen zaidanik, baina ez da tipo txarra. Uste dut, egunerazten delako hor ikusten da, ez da abortoarekiko zera arrazoa, orkezka bat, garai hartan, eumetrokin ere uste dut azaltzen nuela ikuspundu etzana goizkoa garai hartan, naiz eta etzan ulertu, ez da? Pena hundiena horretxekin baten dit, eumetro etzala bere garaian ulertu. Baitu intzuten, da orduan, baina alderantziz, bildurrik ez nuen, pentsatzen nuen, indarkeri erabiltzen zuen munduak, nolabait ere geizki hartuko zuen. Ez nintzen oso realista zatik, jendeari liburu baten esaten dana etzai inporta, ez da, liburu baten kritika etxea, etzai inorri iristen da, liburu baten esan dezakezu edo zer gauza, ez da. Bai, eta honekin ere bai, eta Josanek asko lagundu dit, benetan. Bai, neure burua ikusten, ez da, gizajoa hor esan nahian, hor borroka hortan, hori benetakoa da, ez, hori, bai, montainek esaten ditun hitzak, ez da, bere zerean, Max Frischek, ez da izen nobelatan azaltzen dituna, eta ni martutenen jartzen ditudanak, ez da, fede honez idatzitako liburua duzu hau irakurle, ez da. Ni uste hori esan dezake dala. Eta horreatik ez beste zeratik, ez da, gure garaian literaturatik ezin zenuen ezer, espero. Ibon Sarasolari gustatzea, ez da. Bide batez esan da, gogoratu naiz, Ene Jesusen ondoren beste bat idatzi ote nuen edo. Gure garaiko gogorra zen lagunena, irakurri hartzen nuen lagun baten novela eskuz idatzia. Hori da laguna izatea, eta gaur egun behatu du jendeak ez ditu irakurtzen. Naiz eta jendeak ez du astirik, edo zeinen novela irakurtzeko. Ni dauzkat, noiz benka bihatzen dizkidate, idazle izan nahi dutenak edo idatzitako novelak, aber zebitzen zaidan edo, eta gustatu eta lagundu nahi, eta pasa, eta jendeak ez du denborarik. Klar, argitaletxeak ulertzen dut, profesional bat behar dezu hortarako, eta ordaindu behar dituzu, ez da? Bueno, total, gogoratzen naiz, blok batean, eta bloka nolakoa zan, urdina, handia, eta idatzi nuela beste gauza bat, gizon, emakume, harreman, emakumea menperatze zearen, eta estena batetaz akordatzen iz bakarrik, emakumea bisigu bat eskaintzen diola labean egindakoa, belauniko gizonari, horako zerbait, eta Ibonekin irakurtzen darte, ulertzen ziren, nik irakurtzen darte, ez zitzaiola gustatu. Eta asko sentitu nuen. Eta ez dakit, ze gertatu zen,
Teire burua zatu duen, zensuratu duen. Ba, itzuen balio. Neuri ere zitzaidan. Besteko fedea eukean. Maravilloso. Ideia hona zitzaidan. Zan, bai, emakumearen, gizon emakume, geikeria gizonen aldetik. Zan tratu txarra, baina bai, mespretzuz. Eta estena hori dut gogoan, geikeri bat. Oso garaikoa baita ere. Igon Sarasolaren kulpak, orduan, novela bat galdu izanaren. Egizajoa, ez, asko lagundu dit Igon Sarasolak. Bueno, Igon Sarasolari esker idatzi dut. Zatik, egun harazten delako, bidali nion Friburgotik postaz, kopiari gabe, fotokopia bateatzea garezte izango zen. Eta eskuz. Eta, bialdu nion lagun bati, neska bati. Iboni pasatzeko, eta utzi zion postakutxan duke demanda zen. Eta hartu zuen, eta irakurri zuen, eta zuzenketak, eta gustatzen zitzaiola, eta etorri nintzen opor batzutan, ideak emantzizkidan, esan zidan nola zea landu, eta horri esker harritaratu nuen. Eta postak funtzionatu zuen, etzan galdu. Garaian gauza asko batzen ziren. Nik gauza bat esan nahiko nuke, lehen aipatu da liburuaren edizioa eguneratua dela, euskara aldetik eta bar. Aipatu nahiko nuke, hori askotan egiten da, gaur egun euskaltzaindiak ere arauak aldatu ditu, hizkuntza bera ere aldatu da, eta nolabait eguneratzen lan bat ohikoa da egitea. Eta normalian nahiko gauza, garbia da, ez? Lehen nola idazten zen, oain hori idazten da, hau forma hori erabiltzen da gehiago, baina kasu honetan badago zerbait, eta uste etor Jesus Zabaletak eta Ramon Etxezarretak induten lana oso berezia dela, ez nik konparazio hori egin, nik irakurritan nukan, lehenengo edizio hartu nun, da nik horren gainean egin urana. Baina kasu honetan badagola, ez dela euskeraldetik eguneratze bat, gaurko arauetara ekartze bat, zaharberritze lan badala. Nolabait artelanetan eta gertatzen da bezala. Behar dezu garbitu, baina garbitu behar dezu bere garaian egileak egin zuen hori agertu dadin. Ezin dezu zuzendu, ezin dezu hobetu, ezin dezu zure nabardurari jarri. Eta hori bere garaian zakar xamar gertazitekeena edo zakarkeria horiek egilearenak balin badia eta zentzo balin badute utzin behar dituzu. Ez dauka zarberritzen duenak, ez dauka horren gainean ezer egiterik. Eta kasu honetan badia hizkuntzaren trakeskeria batzuk oso bereak dianak, nobelarenak, eta oso bere garaikoa dianak, eta markatzen dutenak baita ere jarrera bat orduko hizkuntza estandarrenaren aurrean, bilatuz zakarxiagoa, traketsagoa, ezinagoa izan diteken, eta askotan hori errespetatzea ez da erresa. Gaur egun baditugulako baliabideak, lehen ezin hartan hola esan ziteke, baina oain hola esaten da, eta esateko modu hori egina dago eta ohitu geha hortara. Baina badauka zerbait, euskerak bere garaia hartan, bere garaian zeukan ezintasun hori errespetatu behar bat, eta horren zaharberritzelanetan bezala kapaz-kapaz jun behar dezu, kentzen orduko bernizak eta aldatu eta berria jarri beharko dizkiozu, baino obraren puntu zakar edo puntu ezintasun puntu horiek bere hortan errespetatu. Eta uste lana alde hortatik oso txalogarria dela, benetan lan delikatua dalako. Ez dakit zerbait esan nahi duten, ez Josuk edo Ramonek? Ez dakit badakizuen, ene Jesusi kritika sari eman zioten. Bai, kritika saria. Eta ze garai, orduan hasiko ziren kritika sariak edo ematen. Euskaraz bintzat bai hori baino lehen ez? Claro, horre hasiko ziren Euskara ere sartzen, hemendik kritikoren bat Madridera joaten bileretara hemengo... Patria, izango. Kortazar izango zen. Batako bat. 76an? Nor orduan. Patribera ez? Kontua da, igande goiz baten kalean banikola eta tipo bat Donostin asko ikusten nuena kalean, da gurtzen nuena asko ikusten nuelako, tipo oso raroa.
beti trajes jantzita joaten zana, hola, abokatu txibakoa edo, ni baino zarragoa, eta agurtu genuen, eta beak ere bai, agur. Igande goiz batean pasatzen naiz, eta esaten ditu, eres César Vitoria, ¿verdad? Sí, pues el periódico dice que te han dado algún premio. Pentsa, Eta hola jakin nuen? Bai, eta gero jakin nuen. Bueno, etzan publizidaderik ere etzan. Baina notaba bialiko ziaten, señor César Vitoria uste gana. Ez, kritikasariak ez duen baten. Gehiagotan ere uste dut irabazi dudala. Notifikatu bintzatik. Ez, uste dut ez. Uste dut gehiagotan ere irabazi dudala, Bai. Eta ez denik sekula jaso. Eta ire burua mespretzatuko guan, noski. Saritua eta... Bai, nola tipo oso raroa zan. Ordezkariak deitu izan balizu, ez da, baina bestela gaur ere pentsatzen... Ez dut uste gaur ere, Kritikasaria ez da jakinarazten. Hola, plakak eta dominak eta ematen dituzte Bilboko azokan. Hori bai. Hor bai, fundamentuz gaina oso plaka importanteak ematen dituzte. Ni beste erabateko galdera daukat. Lan hontan ibili nintzenean, orduntxe ibilia nintzen Dostoievskiren Lurpeko idatziekin, eta han nabarmen dago Dostoievskiren klabe guztiak, liburu hortan daude, geroztiko klabe guztiak. Baina liburu hori idatzi zuen, akojonatuta zegolako zer gertatuko zen, Errusiako gizartean zegoen giro politikoarekin, eta batez ere eta Txernitzeskiren kontra. Txernitzeskiren zer egin liburuaren pasarte batzuk ia osorik hartuta daude liburu hortan. Orduan, hau irakurtzen hasi nintzenean eta berriro irakurri eta pixka bat hizkuntza eta begiratzen eta hori dana, nire pensamentua zen zeren kontra ari da César Vitoria. Eta galdera hori da, zeren kontra edo zer obsesio zeukan momentu hortan César Vitoriak hau idatzi zuenean, gogoratzen baldin bada. Politikoa? Ez, bestela, izartekoa. Zeri uste dut, ekarri zuela aldaketa bat, bai zure idazkeran, eta bai Euskal Herriko narratiban. Nik uste dut, bai, ama da, nik uste dut ama dala. Ama, familia, leku konkretu batean jaiotzeak ematen dizun marka, horren pisua, hortik nola libratu, hori nola gainditu. Uste dut, egin ninduen ama, horrela egin ninduen ama. Arazo desentekin. Ezaki, gaia ama, seguru ama dala. Ama maitea, tristea, ez da, Jesus, orain ere baldegu, Jesus. Hori ez da tratu txarra, baina batzutan, ez da, tratu txarra ez da, no? Belarrondoko bat eta kitxo, ez? Hortaz. Giroaz ez nahiz akordatzen bestera ze urte zan. 76. 76, ja, pilpilean, karo. Ez dakit. Gela, zerak esaten du, Joseanek esaten du, nik uste ditza horrean, kanpoko giroa etzala sartzen gela itxi hortan, ez da? Baina osan, giro efervescentea. Bai, eta ni ez nintzen mundutik aparte bizi, Donostiko zinegotzia ere izan bai naiz. Nire kurrikuluna oso importante da. Hori Baroja badakizu ez,
etxe batea donostiar bat etxea iristea eta esaten du, ama, zinegotzi ingo nautela, eta atxak ez lehen gu genekien tontoa itzala eta orain Donosti osoa enteratuko da. Bueno, ba. Jo, ze gauza. Oso, no, ba, ez dakite galderarik badagoen gehiago. Pena dagoen txe moztea, baina moztu berko du. Mila esker etortzeratik, Eskerrik asko.